No, espera. Eta zergatik uste zuen hori gertatzen dela? Nire ustez, oso txarto dago bakarrik jokatzen du... Me he liado. Tamamezen oso gutxi jolazte... Zer ez duzu atletin filosofiari buruz? Ba, nire izena jola zuen da, falta. Kanpraieteko aukerak izan duzu? Baitu, egia da... Kaixo nire izenarena eta hemen. Vale, ¿sabes que el Athletic femenino es el segundo con más títulos? Sí. ¿Qué estaba diciendo? ¿Qué tienes a nadie?